Primeran fe bat. 117 Sareko iruzkinak 2. Iruzkin horien garrantzia eta eraginaz adituek zer diote aritz? Esaterako Aitor Azurki komunikazio eta publizitatean adituak bere bezeroi esaten die, gomendatzen die, iruzkinei arreta jartzeko bai, baina obsesionatu gabe. Erreparatzeko kontuan hartzeko horrelako plataformak, baino ez izateko horren gatibu. Zenbateraino egin dezakeen min horrelako batek, nik esango nuke iruzkin sorta batek, eragina duela, bai onerako eta bai etxarrerako. Bikain marketing digital enpresako Gontzalen iritziz, iruzkin guztiei erantzutea da onena, batez ere ezkorrei, kritika txarra aldeko bihurtu daiteke, frogatzen baduzu erreakzionatzen eta erantzuten badakizula. Garrantzitsuagoa da negatiboei ere erantzutea. Iruzkin negatiboak irudiona emateko erabilita daitezke. Pertsona bat gustora geratu ez bada, kalitate edo zerbitzua hobetzen zaila gaitezke, bezeroari ahalik eta ondoen erantzunez erraztasunak eta azalpenak emanez. Azurki koroar erantzutearen alde bai, baina esan digu ez beti, kasuz kasu aztertu behar da. Bai, publikoki eskerrak emanez, eraberean barkamena eskatu, eta, iruzkinak kontuan hartuko duzula aipatuz, eta eraberean ere personalki ere bai, beraiei pribatukan idatzi, beti ere elegantziaz. Hori bai, astakeriak baldin badira, batzutan hobeda ez da erantzutea ere. Eta azpimarra egiten digute beraiek badutela iruzurretan eta iruzkin faltsuak salerosten ibiltzen diren enpresa piraten berri. Iruzkin faltsuen 100 handi bat dago. Iruzkin faltsuak saltzen dituzten enpresak daude. Milaka profil faltsu dituzte, bezeroei laguntzeko eta lehiaren iruzkin negatiboa egiteko. Eta okerrena da ez dagoela babeste duen legerik edo araudirik. Honena litzatekela soilik bezero izan dela frogadezakenak jarrezala iruzkina ba, Airbnb edo Bookingen gertatzen den bezala. Igual tiketa jarrita edo euskalo. Ze bezerok norbanako zeik beharko genuke, irizpide falta eta subjektibotasun da iruzur hauena aurrean. Esaten digute fake newsekin gertatzen den bezala, kontrastatu, plataforma ezberdinak begiratu, iruzkina jartzen duenaren identitateari begiratu, Googleek ematen du bere arrastoa jarraitzeko aukera. Iruzkin guztiak irakurri, orrazketa on bat egin, eta iturri ezberdinetan kontrastatu badagoelako aukera.